begietara politikak eta politikariak sinesgarritasuna galdu dutela. Eta horren aurrean, politika herritarrei begira egiteko beharraz aritu zinen. Eta gaur ere berriz horretaz hitz egin duzu. Orduan ere esan izun, eta gaur berriro diot, erabat ados gaudela, orduan eta gaur ere bota dituzun hainbatekin. Baina, horren aurrean zure proposamenak zeintzuk diren ikusita, besterik ezin dizut esan, jarrera demagogiko horrekin jarraitzen duzula. Benetan, eta galdera benetan egiten dizut, benetan iruditzen zaizu herritarrei begira gobernatu duzula, gobernatzen ari zarela. Benetan iruditzen alzaizu zure gobernatzeko moduak eta zure ereduak politikagintzari sinesgarritasuna ematen diola. Benetan iruditzen alzaizu jendarteak eskatzen dituen aldaketak direla abian jartzen ari zarenak. Iruditzen alzaizu parlamentario kopurua murrizteak, arartekoa kentzeak, Nafarroako arazo ekonomikoak konponduko dituela. Guk garbi daukagu ezetz. Garbi daukagu zure asmoa, gobernuaren ekimena kontrola dezakeen edo zer paretik kentzea duzula helburu. Kentzeko saiakera bat dela eta herritarron benetako arazoei aurre egiteko ezintasuna, zure gobernuaren ezintasuna estaltzeko saiakera bat ere badela. Gaurko saioaren helburua Nafarroko egoeraren eta zure gobernuaren kudeak eta horren balantzea egitea da. Zure aldetik, zuk autokonplazentzia hitz egin duzu, pentsat guk erabiliko genuela, eso horri deitzen zaio do gazteleraz poner la venda antes de la herida. Nik autobombo ariketatzat definituko nuke. Autobombo ariketa zergatik, baitz potolo asko erabili dituzulako, lan hildo oso orokorrez hitz egin duzulako, baina sakonean hutsala izan delako. Eta bestetik arazoen errudunak beti beste batzuk direlako. Ezer positiborik dagoenean ordea, hori bai, hori gobernuaren lorpena da. Bastakit, baina iruditzen zaite presidentearena baino aurreko saioan igual saltzaile komertzialarena egin duzula. Ez dakidana da, ia ze marka saldu nahi diguzun. La marca España, la marca Navarra, la marca Reino de Navarra o la marca Gobierno de Navarra. Hori da, gelditzen zaidan zalantza. Gure aldetik, balantze horretan, ezingo diguzukatu, Nafarroako herritarron gehiengoaren bizikalitatea nabarmen kaltetu dela. Inork ezin duuka, ez da, zuk ere. Baina horren aurrean, berriz ere marraztu diguzun egoeran, ez zuk eta ez zure gobernuak ez daukazue inongo erantzukizunik, ez daukazue inongo ardurarik. 3.906 milioiko zorra dugula, 3 aldiz errepikatu diguzu. Ia, kopurua, zifra gogoratzen genuen, 3 aldiz. Eta horrekin batera, esan diguzu, horren kudeak eta denok, eta horren aurrean, denok asumitu behar dugula gure erantzunkizuna. Baina zuek zarete, Nafarroa hondamendira eraman duzuenak, zuek zarete Nafarroara hondamendira eraman duzuenak. Nork erabaki du Los Arcosen 52 milioi gastatzea, eta urtero beste 5 milioi gastatu behar izatea. Nork erabaki du Arena Pabelloian 75 milioi gastatzea, eta oraindik ere obrarekin jarraitzea. Nork erabaki du HTA den obrekin jarraitzea, oraindik ere finantziazioan ere dauden zalantza guztiekin. Nork erabaki du Nafarroko aurrezki kutxa herritarron tresna gisa, elementu finantziero ezinbesteko gisa desagertaraztea. Nork xautu du kutxa? Bueno, egoera honen aurrean, eta horren arrazoi nagusia, gobernu honen ez gaitasuna, gobernu hau ez gai izan dela herritarron arazoei aurre egiteko, ez gai izan dela herritarron beharrei erantzuteko. Eta horrek agerian uzten du, gure ustez, urteotan UPNek eta PSNek osatu duzuen komenientziazko bikotearen eredua agortua dagoela. Eredu hori agortua dagoela. Herritarron interesak baino beste batzuk izan dituzuelako. Eta krisi garai honetan, gaitasun falta hori askoz ere nabarmenagoa da. Eta porrot hori gero eta nabarmenago azaleratu da.
herritarron gehiengoaren kalterako. Eta kaltetze prozesu horretan, UPNren gobernuak eragin zuzena izan du. Izan ere, iazko aurrekontuetatik hasita, eta ja, legegintzaldi honetaz ari naiz. Murrizketak baino ez dituzte ezagutu Nafarron poltsikook. Murrizketak eremu publikoan, murrizketak eskubide sozialetan, murrizketak lan eskubideetan. Nafarroko historiaren azkeneko urteotako atzera pausurik haundienak eragin dituzue. Eta hauen ondorio latzak herritar guztiek pairatzen dituzte. Hezkuntza publikoan, osasun arloan, politika sozialetan, kulturan. Zuk ere, departamentu bakoitzaz hitz egin duzunean, ez dituzu murrizketak aipatu, baina murrizketak non nahi egon dira. Eta departamentu hoietan nabarmen. Eta beldur ematen du, 2013rako aurrekontuei buruz gutxienez aurreratu duzuna esatea. Irizpideak berrordenatzeaz hitz egin duzu. Baliabideen esleipena berrikusteaz. Ikusiko dugu zer etorriko zaigun. Gure aldetik garbi daukagu ez duzuela gobernatu Nafarron ongizatea zaintzeko eta bermatzeko. Aitzitik, zuek defendatzen duzuen interes sorta, ez datorrela bat Nafarroako herritarren gehiengoarekin. Orain urte terdi plazaratu genizun beldur hori eta denborak arrazoi eman digu. Etzara Nafar guztion presidente gizari. Gure ustez, ari zara gobernatzen zuk bezala pensatzen duten entzat, zuk bezala pensatzen duten eremu eta eliteak elikatzeko gobernatzen duzue. Gehiengoarenak ez diren bestelako interesak babesten dituzuelako etengabe. Opus direnak, adibidez, eta garbi ikusi dugu hori, donape aferan sexu bereizkeria egiten duten ikastetxen kontzertuetan, garbi ikusi dugu kuneko konbenioetan, eta bar, eta bar. Eta horregatik, iruditzen zaigu, zaudetela, horren kezkatuta, eta horren haserre. Gehiengo politikoa, privilegio, hoietako batzuk behintzat, zapusteko bidean egon daitekelako, dagoelako. Sektore horiek zuei eskatuko dizkizuetelako, eskatzen ari direlako kontuak. Eta, urteotan, kortijo horren babesak eman dizkien privilegioak amaitzen ari zaizkielako. Azken batean, zuen eredu ekonomikoa, zuen eredu soziala ezagutzen dugu, ez da berria. Kuinaren sustraietan txertaturik, erabat txertaturik dagoena da. Baina ezaztu, eliteko sektore horiek, eliteko botere faktiko horiek ez dutela islatzen Nafarroaren gehiengoa, Nafar herritarron gehiengoa. Zuen politika ekonomikoa ezarri nahi izan duzue, baina okertzen zineten erabat, pentsatzen baldin bazenuten, hori trabari gabe egingo zenutela. Zorionez, Nafarroko jendartea aktiboa da. Eta urte honetan zehar ikusi dugu nola atera den kalera zuen guraizei stop esatera. Mobilizazio ugari, 2 greba, irakasle guraso eta ikasleak elkarrekin hezkuntza publikoaren defentsan, osasunbideko langileak herritarrokin batera osasungintza publikoaren alde, kale gorrian gelditzeko zorian dauden pertsonak babesteko ekimenak ere gerota gehiago. Urteotan, borrokaren bidez, lortutako lorpen eskubide sozial hoie guztiak mehatxutzat dituzue. Eta horregatik, ezabatu nahi dituzue. Nola edo hala, alere, zuen politika ekonomikoak, ez ditu Nafarroko enpresariak ere lasaitu. Ez du balizko hazkunde ekonomikoa ekarri. Ez du langabetuen kopurua murriztu. Justu kontrakoa, zuen politika ekonomikoak porrot egin du edozein arlotik begiratuta ere. Galdetzen dut, non gelditu dira legegintzaldi hasierako erronkak? Enpleguaren legegintzaldia izango zen. Zuk gaur esan bezala 50.000 langabetu izatea Nafarroan onartezina da. Hezkuntzaren legegintzaldia izango zen. Gaur zuk errepikatu duzuna. Hor, murrizketarik latzenak, mobilizaziorik handienak. Zure ustez, zarata. Hori da, erabiliz duzun hitza. Zarata. Nik gehitzen diot, zarata gogaikarria. Baina zarata. Honek guztiak, eta legegintzaldi hasierako helburu hoie guztiak kontuan hartzen baldin baditugu, porrota eta porrota ezintasuna. Eta ezintasun horretan,
egoera ekonomikoaren atzean baskutatzen ari zarete, eta tartean administrazio publikoaren kontra joz. Administrazio publikoa eta bertako langileak bihurtu nahi dituzuen nolabait egoeraren erantzule. Administrazioaren egitura arintzeko, egitura simplifikazioa hitz egin duzu. Ezin ez tarazi ordea, murrizketa nagusiak goi karguetan gertatzen ari direla. Murrizketarik latzenak langile ongan, inoizko ererik handienean eta zerbitzuen kalitatean ari da gauzatzen. Langileak ez dira egoera horren erantzule. Zuek zarete urteotan milioiak eta milioiak sakarrontzira bota dituzuenak. Eta Nafarroko jendarteak oraindik ez dizue entzun mea culpa bakar bat ere. Horren zantzurik ere ez dizue entzun. Erantzunkizunak onartu beharrean, beste batzuei egotzi nahi diezue ardura. Nahikoa da egindakoa, badaukazue garaia, egindakoa onartzeko, eta hainbat gauzaren inguruan azalpenak emateko. Eta, Martin Anderrea, esango nizuke, benetan, jokatu zintzoki eta onartu gaizki egindakoak. Baina, iruditzen zait, nekez egingo duzula hori, ezta? Beste aldera begiratzen duzu, etengabe, beste aldera begiratu nora eta Madril aldera. Nafarroak dituen eskumenak ere alboratu dituzu Alderdi Popularraren politikekin bat egiteko. Ahoa betetzen zaizue Nafarroko autogobernuaz hitz egitean. Gaur ere horren defentsa sutsua egin duzu, baina realitatea da etzaretela gai izan autogobernua erabiltzeko, etzaretela gai izan tresna propioak aldarrikatzeko, eta etzaretela gai izan Nafarron interesak defendatzeko. Ez da egia Nafarroa zuen lehentasuna denik. Eta ez da lehenengo aldia, esaten dizuguna, zuek Nafarroaren defentsa ahotan daukazuenean, benetan defendatzen ari zaretena Espainia dela, egungo markoa dela, ez Nafarroa. Zuen jardunean markoa dago horren guztiaren gainetik, baita Nafar herritarron beharren gainetik ere. Eta Nafarron ongizatearekin konpromiso minimoa ere adierazi ez baduzue, zer esan gatazkaren konponbidearen alorrean. Horretan ere beste aldera begiratzea. Hori izan da Nafar gobernuaren jarrera. Eta zuk egin ez duzuna ikusita, ez duzu inongo zilegitasunik Bildu osatzen dugunok, Bilduk parlamentuan eta Bilduk udaletan egiten duen lana mespresatzeko. Ez daukazu inongo zilegitasunik bake agertokia sendotzeko, normalizazio politikoan aurrera egiteko lanean ari garenok mespresatzeko. Ez gu eta ez horretan ari diren bestelako eragileok. Eta Bildurena ez, proiektu totalitarioa zuena da. Zuek zarete jendarteari galdetu gabe marko bat inposatu diezuena. Atzoko datarekin, esan du aurreko bozeramaleak ere, 2011ko urriaren 17an, Donostiako Aiete jauregian, nazioarteko lider esanguratsuak bildu ziren, Kofi Annan buru zutela, eta bertan, Euskal Herrian, aro berria irekitzeko proposamena landu eta helarazi zuten. Aieteko nazioarteko konferentziak 5 puntuko adierazpena adostu zuen. Bertan, etari, bere jarduera armatua usteko deialdiarekin batera, Espainia eta Frantziar estatuei dei egiten zien gatazka armatuaren ondorioez, aritzeko elkarrizketak abian jartzeko. Urteotan, Euskal Herriak bizi izan dugun indarkeria egoera gainditzeko urrats importanteena zalantzari gabe. Halere, Nafarroko gobernua hasieratik ibili da beste alde batera begira. Gatazka gainditzeko ez duzue inolako urratsik eman. Diskurso zaharkitua, errepikatu baino ez duzue egin. Eta oraindik ere tinko, itxuraz gerotak tinkoago zaudete horretan. Konferentziaren aurrean, edo etak jarduera armatua bukatutzat ematen zuelako adierazpenaren aurrean,
jarrera itxia izan duzue erabat. Gerra diskursoa erabiltzen duzue. Bakeaz hitz egin beharrean. Gerra diskursoa erabiltzen duzue. Bakea eraiki beharrean. Eta benetan diot, tamalgarria da ikustea, bake agertoki baten aurrean adierazten duzuen deserosotasuna. Urteko diskursoari heltzen diozue. Ez daukazuelako besterik, ez daukazuelako zeri heldu. Zer eskaini Nafarroko jendarteari espada indarkeria giroan, espada konfrontazio giroan. Eta hori tamalgarria da. Baina bakeari eta elkarkidetzari aukera eman behar zaie, aitzakiri gabe. Eta Nafarroko gobernuak erantzunkizun argia dauka horretan. Horren parte aktibo izatea, tokatzen zaio. Horren parte aktiboa izatea. Gatazkaren ondorioak bertan daude. Sufrimendua bertan dago. Biktimak bertan daude. Zuek aitortzen dituzuen biktimak eta sufrimendua baino gehiago ere bai. Hori ere bertan dago. Eta egoera hoiei aurre egin behar diegu denok zalantzari gabe. Baina ez dezagun ahaztu gatazkak beste ondorio batzuk ere badituela. Giza eskubideen urraketa hoiek jarraitzen dutela. Eta hor daukagu mendeku politikan oinarritzen den, oraindik ere mendeku politikan oinarritzen den espetxe politika ere. Oraindik ere, hainbat preso nafar, 10 preso nafar, etxetik urrun betetzen ari dira beraien zigorra. Oraindik ere, hainbat preso nafar, gaixo, larriki gaixorik egon arren, kartzelan jarraitzen dute, osasun arazoak areagotzeko arriskuarekin. Oraindik ere, hainbat preso nafarrek, zigorra beteta kalean egon beharko luketenak kartzelan jarraitzen dute. Are gehiago, momentu honetan, Estrasburgoko epaitegiak Inés del Río preso Nafarra askatzeko epaia ezagutu ondoren. Eta Nafarra hauek pairatzen duten eskubide urraketa horren aurrean, Nafar gobernuak ere ez dut atzer bat ere mugitu. Nafarra hauek pairatzen duten egoera hori ere aldatu beharko da. Eta beraien, bere senideen, bere lagunen, sufrimendu hori ere barindu beharko dugu. Urrats eraginkorrak eman behar ditugu denok, bakea eta normalizazio politikoaren agertoki hori sendotu nahi baldin badugu. Atzean utzi behar da, dagoeneko atzean utzi behar da garaile eta garaituen diskursoa. Eta praktika, ez bakarrik diskursoa baizik eta praktika. Azter dezagun benetan, azter dezagun bakoitzak, zer egin ahal, zer egin behar dugun korapilloak askatzeko, ekin diezaiogun behingoz korapilloak askatzeari. Prozesu honetan denok hartu behar dugu parte, eta denon artean finkatu beharko ditugu, gustatu edo ez, denon artean finkatu beharko ditugu bakearen eta normalizazio politikoaren oinarriak, baita UPNrekin ere. Eta guk horretarako daukagun borondate politiko hori bera izan dezazuen eskatzen dizuegu zuei ere. Eta espresukizu, Barcin Anderea, premiatzen zaitugu, berriro ere, premiatzen zaitugu, zure ikuspegia ireki dezazun. Ikuspegia ireki eta Nafar guztion presidente gisa elkar ulertzea bultzatzeko eta behin betiko bakea eta normalizazio politikoa sendotzeko bidean urrats positiboak eman ditzazun. Hortxe duzu erronka. Eta horrekin batera beste hainbat erronka ere badituzu aurrean, tartean egungo marko juridikoaren porrotari ere aurre egitea. Asko falta zaigu oraindik Nafarroan benetako demokrazia egoera batera iristeko. PSNek eta UPNek Nafar jendarteari marko jakin bat ezarri diozue urtetan, hain zuzen foru hobekuntzarena. Marko horren defensan elkarrekin ibilizarete bi alderdiok azken urteotako historian. Marko horren defentsak blindatu du Nafarroko politika. Eta bez inon naturala elitzatekeen komenientziazko ituna hemen erabat naturaltzat jo duzue. Eta bi alderdion politikaren ondorioak bagerikoak dira. Nafar jendarteari ukatu egin zaigu erabaki alizatea Espainiar estatuarekin zen nolako harremana izan nahi dugun. Ukatu egin zaigu erabaki alizatea gainontzeko Euskal Lurraldeekin zen nolako harremanak izan nahi ditugun.
Martxoan esaten genuen bezala, bada garaia foru hobekuntzaren inguruko benetako eta sakoneko eztabaida bati ateak irekitzeko, eztabaida horri ekiteko, eztabaida hau urteotan ekidin nahi izan baduzu ere, bizirik dirauen gaia da. Eta esango nuke momentu honetan agian inoiz baino biziago. Eta horren aurrean, Nafarroko gobernuak eta parlamentu honek ere lehenbailen ireki beharko genizkioke ateak eztabaida horri. Zergatik ez jarri mahai gainean bakoitzak izan dezakegun proiektua, bakoitzak izan dezakegun ideia, eta jendarteak erabaki dezan. Hori eskatzea totalitarioa da zure ustez? Hori eskatzea totalitarioa da? Zeren beldur zarete? Jendea urteotako inposizio politika honi nahikoa esaten ari zaio. Baina badirudi, oraindik ere, eztabaidatzearen, erabakitzearen, eta azken batean, demokraziaren beldur zaretela. Horregatik, Nafarroko jendartearen interesei eta beharrei muzin eginez, Espainiako banderaren atzean eskutatzen zarete. Hori, aurreko gunean, Madrilgo desfile militarrean ikusi genuen bezala, edo oso garbi irudikatu zenuen bezala. Eta inposatutako markorren ondorio nagusia da, Espainiatik datozen politika guztiei men egitea, naiz eta nafar jendartearentzat kaltegarriak, izugarrizko kaltea ekarri. Izan ere, mendekotasun horren emaitzak begi bistakoak dira. Ekonomikoki, multinazional baten mendekotasuna. Eremu publikoan kaltetze izugarria. Zentzuri gabeko obra erraldoiak eta defizitarioak. Lanpostuak desagertzea eta berririk ez sortzea. Sozialki protestak areagotzea eta horri ematen zaion erantzun bakarra indarkeria poliziala izatea. Kulturalki ere haundikerietan erortzea. Bertako eragileak baztertuz, kultura propioa baztertuz. Eta euskarari buruz, zer esan. Zuk behintzat, gaurko zure interbentzioan, ia ez duzu ezer esan. Ez da egonen, Nafar gobernu honen lehentasunen artean. Susmatzen genuen, bestalde. Euskarari buruz zer esan. Nafarron hizkuntza bigarren edo hirugarren mailako hizkuntza da. Euskaldunon hizkuntza eskubideak behin eta berriro urratuak izaten dira, eta momentu honetan urteotan euskaltzalek eta herri gogoak egindako lana atzera botatzen ari da gobernua. Hor daukagu, euskarazko komunikabideen afera ixten ari baitira bata bestearen atzetik. Berriz ere herritarrok izan beharko dugu, aurrera aterako dugunok, gobernu honen aldetik badakigulako ez daukazuela inongo asmorik inongo laguntzarik emateko. Eta nola baliatu duzuen frankismoak bultzatutako lan zikina eta persekuzioa, milaka Nafarron eskubideak urratzen dituen zonifikazioa esartzeko. Eta horrekin batera, hizkuntzen arteko lehia da sustatzen ari zaretena. Inglesa versus euskara, diskursoa darabilzue hitzetik hortzera. Gaur ere, euskarari bi hitz besterik ez, ingelesaz luze mintzatu zara. Euskararen marra geldiarazi nahi duzuela ematen du. Ez da dila gehiegi saldu. Bertakoa, baztertu, atzerrikoa hobedela adieraziz. Oraindik ematen du ez dela ohartu gobernu hau. Hizkuntzen artean ez dagoela bat bestea baino beri. Baina hitzitik hizkuntza gutxituak laguntza behar duela. Eta gobernuak eman behar dio laguntza horren babesa. Eta babes hori batzuetan ekonomikoa izango da. Baina baita ere onarpen eta aintzatespen soziala. Gobernu honek ez da keinu bat ere. Nafar jendartearen borondatearen gainetik horretan ere beste hainbat gaitan bezalaxe. Hortaz, eta egungo markoak ekarritako egoera honetatik ateratzeko bi bide dago. Orain arte bezala jarraitzea, inposizio politika horrekin jarraituz, jendarteari hitza ematen jarraitu gabe, edo Nafarroko instituzioek Nafar jendartearekin batera prozesu berri bati ekitea, non proiektu, ideiak eta proposamen guztiak mahai gainean jarriko diren eta gauzatzeko muga bakarra herritarron erabakia izanen den. Guk geuk bigarren bide honen alde
jarraituko dugu lanean, Amaitzeko, azken hausnarketa bat egin nahiko nuke. UPNren politika nafar jendartearentzat kaltegarria da. Etzarete gai nafar jendartearen gehiengoaren alde gobernatzeko. Etzarete gai krisiari aurre egiteko eta herritarron beharrei erantzuteko politika eraginkorrak egiteko. Eta ez dugu ukatuko, Adanero jauna, ez dugu ukatuko UPN indar bozkatuena izan zela pasaden hauteskundeetan. Baina ezin daukatu, ez da ere, jendartearen gehiengoak aldaketaren aldeko autua egin zuela. Eta orain dela, urte terdi, UPNek eta PSNek egindako itunak eta osatu zenuten gehiengoak, gobernuak, beste behin aldaketa politiko hori eragotzi egin zuela. Baina aldaketa politiko hori eragozteak porrota ekarriko zuela garbi zegoen, eta hala gertatu da. Eta porrot horren aurrean aldaketarako aukera bat sor zitekeela ere ikusten zen. Eta aukera horretan, lanean, egon gara, bagaude, benetako alternatiba eraiki nahi dugun taldeok, eraiki nahi duten herritarrok. Aldaketa soziala abian zegoela ikusten zelako. Eta denborak arrazoi eman digu. Une honetan, zuek inposatu duzuen Nafarroa gris hori gainditzeko beharra eta eskakizun soziala gero eta nabarmenagoa da. Aldaketa soziala garbi dago, martxan dago, eta aldaketa politikoa ere ate joka dugu. Hasieran esan bezala, UPNren zikloa amaitzear dago, eta zuen bakardadea, eta zuen ez gaitasuna agerikoa da, eta horregatik zaudete, eta ikusten zaizue horren urduri. Horregatik. Onartu behingoz, zuen porrota, onartu ziklo amaiera hau, eta eman hitza jendarteari. Aukera ezin hobea izango zenuke, ausarta izateko eta hauteskundeak deitzeko. Horretik esan duzu, gaur ere ez duzula eginen, arazo bat litzatekeela, arazo gehigarri bat jendartearentzat. Demokraziak hori dauka, batzuetan arazoa dela batzuentzat. Emaitza, elitzatekeela gehiegi aldatuko. Badakizu ez dela egia. Bestelako politika bat ari da jendea kalean eskatzen. Bestelako politika bat egitea posible delako. Pertsonak ardatz izanen dituen bestelako politika. Ez eskatu beraz, konsensua, ez eskatu zuen politika babesteko, ze zuen aldetik konsensua eskatzea da zuen politika babestea, eta horretan badakizue gurekin jai duzuela. Jendarteak erabaki dezala nolako gehiengoak nahi dituen, jendarteak erabaki dezala nolako politikak nahi dituen. Eta dagoeneko, gure ustez, jendarteak argi ikusten du, hau ez dela betirako, nire adineko jendeak eta nire belaunaldiko jendeak, 30. hamarkada horretan, pensatzen genuen UPN, jaio naiz UPNerekin. Baina nire adineko jendeak ere ikusten du, UPN igual ez da betirako. Eta nik uste dut, sensazio hori, UPNren ondoren ere, UPNren gainetik ere, alternatiba, egon daitekela, alternatiba bat, egon badagoela. Beraz, nik konbentzimendu osoz, agurtzen zaituztet, eta mila esker. Muchas gracias a usted, señora Ruiz. Por parte del Grupo Parlamentario Popular tiene la palabra su portavoz, el señor Martín. Muchas gracias, señor presidente. Buenas tardes, señorías. Un saludo especial para los asistentes en la tribuna. Y al comenzar mi intervención para valorar el estado de la comunidad, parece oportuno echar la vista atrás y recordar el voto del Partido Popular en la sesión de investidura al inicio de esta legislatura. Voto negativo que no fue entendido por algunos sectores, incluso que fue abiertamente criticado y que, sin embargo, se ha demostrado razonable y razonado en el desarrollo posterior de los hechos, por cuanto hemos asistido a un primer año de legislatura marcado por la gestión de claroscuros durante la etapa de gobierno de coalición entre Unión del Pueblo Navarro y el Partido Socialista.
etapa que, por haber ocupado la mayor parte que llevamos de legislatura, debe valorarse especialmente en este debate. De tal modo, hoy podemos constatar que Navarra lamentablemente cuenta con un gobierno débil para gestionar y defender sus intereses, los comunes de todos los ciudadanos y, sobre todo, hacer frente a la extraordinaria crisis económica que de modo tan letal nos afecta a todos. Y evidentemente esto tampoco es bueno para Navarra como realidad institucional, y no es bueno porque reduce el margen de actuación y la intensidad y número de medidas que se pueden y se deben adoptar en estos momentos y circunstancias como las actuales. Soluciones que piden los ciudadanos y que los políticos desde las instituciones estamos obligados a impulsar. Debilidad, decía, de un gobierno en minoría que no cuenta con el apoyo estable en mayoría de otras formaciones para sacar adelante sus proyectos y con el riesgo, nada desdeñable, de verse sometido a los dictados de la oposición de izquierda y nacionalista de esta Cámara, claramente orientada en su labor política hacia el oportunismo y no hacia el pragmatismo y la altura de miras que la situación requiere. Un Ejecutivo que es el resultado en parte del mapa actual parlamentario y electoral de Navarra, pero también lo es, sin duda alguna, de una decisión equivocada por parte de UPN de realizar un pacto de gobierno de coalición con el Partido Socialista, que aunque muchos defendieron como cuasi natural, se ha demostrado, en fin, como un gran desastre. Un gran desastre por el planteamiento general del